hau, Lupita da. Aixin deu. Hauek, gorrilla, txordua, beltza, suiza, zurilla, eta orokorrean, behin pila bat dira. Eta hau, Tomas da. Entzuten aldituzue hotxak, hauek ardiek dira. Eta hauek animalien lagunik fidelenak dira. Maritxu eta Jose Mari. Bueno, ni lanerako prest etorri naiz. Basarri laneako? Bai. Gogorza marrez badima da. Hemen lan aixin gau. Bueno, behintzat, zeus erakutsiko dira zuen, ezta? Bai. Laneak kutsiko izu. Vale. Bueno, gauza berriak ikastea etorri naiz. Ibizli naiz baserrian animalien erdian. Hauxe, bildu berko ba. A ver, nola estezean. Horrela, Maritxo? Ez, Jon, hola, ez, Jon. Oi, ean gero. Oain dola bildu, biz kokinola. Bizidunen hilogian. Gorra. Bestia, ezin dut. Oain, aizea, pixkana, hola, gizi berko zu? Basarrik asuntu egizi erroaldi mazu? Jaikitzen naiz egunero, hilarrak jo eta gero. Ze, gustatzen hartzaio bakera eo, ze? Bai, bueno. Hilarrak jo eta gero. Lanetik eta lanera beti nola nintek. Ike, zulo eta papentillo golo, hola golo, deie libre utzi. Ike pixetio bat, pitxelina ikutoka, libre utzuko jo ba. Hori beldaik? Bueno, gauz esko egan nik ez, Eta zer egiten dezue? Egunetik gauera. Gaueran guziz azperekate haikzen naiz. Ne sukoteko lanak martxaki, eta ne taliar nazten naiz. Ike jo. Kentsuk eman, janak eman, hola, hiltzen naiz. Aste une bezala jaiar, Berdin txaki bertza jo. Utsit ez da joteik, jaia dala ez da basartara joteik. Antzaki berdu. Ukosea, gimnasia baike, hola, rirra. Eza, baki, heste espazio ere holako atinda. Hori da. Natura eskolatik ere etortzen dira, ezta? Hori eskoak irutzi zaila lumak ez dula. Astuak eta txarritea iku betxuela eta. Txarri ikusi jozue, bonitari esaten dira. Txarri ikusi jozue eta lumak non ikusi ikritu da. Orduan astuak iko itxuta. Astuak lumak adazko, gainen ibilizat eta esaten dira eta. Zenena dira, orduan da, ez diak radatzen. Noiz, korrik egin berko zu. Bastante estilo dagoa, Hau, basarriko maiosko igual jarriko zago guri? Hemos ikusi dazu. Ondo, lehenbiziako oso ondo. Claro, zulua tapatzen ean da. Bai, oida. Zulua tapatzen bat jo pitxelina, pitxelina. Pixila, bai. Bai, lehen da biziako ez da, harritzeko ez da. Arasko indezu? Oain, premio emago izu eta asto gainen ibiltzeko. Vale. Ito. Jo ganaiz. Bai. Apa. Deboten ganantza eta beste bat dela. Oin esku ginatu eta epidi maian. Hori da. Bueno, eskerrik asko, Maritxo. Ez horregaten hori pusketa mate honezio gozertu, emoz eta? Bai. Nahi aldezo. Vale. Hoxe, emago izutela. Bueno, Maritxo, Bai, a ber, eskerrik asko. Nuzentarko zea. Zuna ez unian. Vale. Ez hori, nahi zuen atxurren da iti hemen gainetzen. Maritxo. Bai. Hola, jarraitu, Berdin. Ja ba. Agur. Pena eman diote gure astuari. Bueno, Azkalu eta torri altzea edo, ze? Primeran. Ni lepo, nau, earki handet puzkarra otata, Arratxa, Leon. Berdin. Ze, puruakin eta pilota partida ikustea, ezta? Bai jauna. Neska gutxi bitzeia, ezta? Partida ikusten, pelota partida ikusten, edo.
Nik ikusten dut hemen anitz hilki dela, guetxe meno gehiago, beste bartia meno gehiago. Ekarri aldezu puru ikan edo zuze. Ez, oaindik ez, hori gero xio. Ez da zua postu egiten. Baina, dire txarra gongo jogatzeko eta geldi hon daude. Laroita mar gorriari! Aizak, Rubio! Hobeto hauskatu, zak! Laroita mar gorriari! De dio hauskatuko aldek! Urdina lagorri! Eta postu ere mate edo zuze egiten aldezu etzuek, oez? Eta galdirurik. Horrait izabete mengoian, ez da? Hori da. Esatza zutitzen da zerre. Esatza zutitzen da zerre. Lehen zutik ikusi zaitut, Intanturi da, Bueno, mea oain paripe bat ezela. Txorradarik ez dela zuten. Existitzen ote dira? Ni piraten bila biatuko naiz. Aizu, Aitor, indarra behar da, horrelako belak mugitu alizateko, ez da? Ba, ez horren beste ez pentsa, Zuta bion artean egin aldugu. Ba, nahiko gogor zauzu, nahiko fuerti zauzu. Zema pixatzu dute? Ba, gitxi gora bera 20 kilo edo. 20 bat kilo edo. Ba, ez da horren Gehiago beste. iruditu zait, ordean. Oso handiak dira, baina ez da horren beste pizatzen. Zertakin jatzu da? Piratak ikusi ditu ala uste dut. Benetan? Bai. Nondik ba? Zakit, baina piratak existitzen aldira. Bueno, gaur egun horren beste ez dira existitzen, baina antzinean pirata asko zeuden. Filipinetan, Txinan eta hortik, ondino badauz. Batzu, joaten dira lantza askar batzuetan, igotzen dira merkante eta buke merkante handietan, eta lapurtzen dabe dana. Baina hemen gitxi dauz, ja. Eskerrak. Aizu, Aitor, eta geleroan ibiltzea ez da kotxean ibiltzea bezain errazea, zeba kotxean zuazela, bai, karreteratik eta norabidea ondo markatu dituzu, baina hemen, geleroan aldiz? Bueno, ez da horren gatza, Zu badeko zu hemen iparra ratza, eta hemen honek markatzen dutzu iparra. Orduan badakizu non dagoen iparra beti, eta hortik jakinda, hori jakinda ja, basoaz edo nora, eta beste ontzi guztiak eskibatu bat duzu. Baimenen bat edo beharko da, ez da? Bai. Gelero guiatu alizateko. Hori da, kotxe edo motorra bat guiatzeko baimenak edo, hau parekoa da. Kamarotea ikusi dudanez, bastante handia da eta etxe bat dirudi, ezta? Bai, hemen bizileke, hemen etxe bat dirudi, bai, badeko zu sukalderi, badeko zu saloie, bainugelak, lo egiteko eak, estudiatzeko mailak ere, etxeko lanak egiteko. Bueno, Aitor, eta azkenengo galdera, bidaiak eta preparatzen dituzu, ezta? Jendearen zat, eta... Bai, egunero egiten dugu zangoak, Euskal Herriko kostaldetik. Eta badator jendia, eta batzutan etorten da igual asko dakien baten bat, eta baina beste batzutan ere ezer ez dakiten jende asko, badatoz. Eta nabigatzen dugu ametik eta oso ondo pasatzen dugu. Ederto. Nik ez dut atxorrik aurkitu, baina zuek bila segitu nahi baldin baduzue, etorrik etxora, bela ontzian ibiltzera.